bigarrengo platerekin hasteko prest, eta zein izango da bigarrengo platera? Bai, izango da legatza, saltza, beltzarekin. Oso ondo, arrai kontuak. Beraz, osagaiak izango dizkizuet. Arrai salda edo fumeta, koñaka, txipiroi saltza beltza, otarrainskak, gurina, azenarioa, tipula, oliba olioa, gatza eta legatza. Osagaiak esan dizkizuet, beraz, hasteko prest. Bai, hori da. Hartzen dugu, lehenengo jarriko dugu saltza, egiteko, hori da. Eta pure. Purea. Bai. Purea, azenarien purea, ez da? Hori da. Hori da. Otatzen dugu hau. Orduan, bera, izango da oso koloritzko. Bai. Gehatza. Kolorido. Gehatza beha txubila, baina hori da saltza beltzakin, eta azenari joan koloriakin. Hori da, hori da. Itxuraz bukaera pulita. Ba, mozten dugu bai, kipula. Txipitu. Azenarioak ebakitzia nahi baita da? Bai, be bai. Bai. Bikin, iru... Iguai... Iru? Iru, bai. Iru, bai. Zua... Zua piztu, bai. Hori da. Zua, zua martxean ipine. Gaur egingo dugu lehatza, zuk menuan beti duzu arraia bentzatzen ez da? Bai, bai, arrai freskoa. Freskoa. Freskoa, bai. Ondo, ondo. Egunero desberdina, eh? Egunero desberdina. Baina freskoa, bai. Freskoa. Oso, eta gaur tokatzen zau lehatza. Legatza. Bai, igual me jartzen dugu. Bai, handi zen hobeto. Hori da, tipula martxan. Bai. Artzen dira hori be, bai. Hori da. Puria iteko, listo. Hori da. Eta gaurko honetan nengo dut lehatza, plantxan, ez da? Bai. Hau da, saltza beltza egiteko. Saltza beltza egiteko. Eta da, purea. Oso, bai. Bi saltzak martxan ipiniko ditugu, eta gero, bai. Kanpoa. Hori da. Barroa. Zaten dugu gura. Hori da. Zuez betet. Hau, listo. Lehatza garritu eta karri duzu zati eder bat, azal eta bai. Guzti, ez da? Bai. Erkio. Eta, bota behar da gatza, bai. Gatza bizkat, bai. Eta purea botak ezten dugu. Gurina. Gurina. Hori da. Hori da. Zua martxan ipini. Batatzen dugu. Hori da, bai. Gatza bizkat. Eta daukagu prez. Bale. Urduan nola xean. Pani urduan hau gola xe martxen utziko deu, zu bestian. Hola, xoabe, xoabe, eta hemen baitare puria egiten. Eta bon honekin kanpoa jungo gara. Hori da. Guazema. Listo. Jartzen dugu. Eta botatzen dugu. Oso ondo. Oso ondo. Eta igual espatula bat. Espatula bat, ekarriko izu zituen. Vale. Listo, banator. Zarki asko, mintzen, eh? Bai. Urtzen. Hori da. Gaurko honetan, egingo duzu lehatza, hori ba, bi pure hauekin, ez da? Bai, saltza, izango da saltza beltza. Eta gero purea da, guan ez nio modua, hori da, izkatu bat. Baiko beste egun batian jarriko zu, ba, lehatza, ba, saltza berdian. Bai. Eta hola xen, aldatzen. Edo legatza laban, edo piperra edekin, desberdina. Beti jartzen dugu, arraina eta guan ez nioa, desberdina. Hori da. Bai. Lehatze egiten nahi den bitartean, iradokizuna gogoratuko dizkizuet. Okera, nahi zuenean bidaltzeko. Eta nora bidaldu, txorienea bildua, eitb.eus. Hortxean jarri, ba, bueno, zure egiten zuena. Hori da, hau zaurak,
zuzentzeko aukerak eta gauza guzti horiek. Eta bitarte honetan zuk ere edukiko duzu ze hau egunea. www.cafeantzokea.com Vale. Hori da. Kolore behartu behar du, kolore pizka. Hori da. Pentsatzen duzuen webgunea izango dela oso aktiboa. Bai. Daukagu menua, egunero. Zintzilikatuta esaten da bezala, hori da, bai. Kontzertuak eta dana. Beste ekitalde guztiak, hori da. Dana. Telefonoak eta... Datu guztiak, bai. Hori da, ipiniko dugu guk hemen, irugurikoitza kafeantzokia.com eta gero baitaren izan ezkero, telefonuare bai, hori da. Ikusleak batzuk sartzen dira webgunean eta beste batzuk telefonoz deitzeko arriztasun gehiago. Bai. Hori da. Ba, egin bitartean egongo gara pixkat. Igual, ja. Eman buelta. Bai. Hori da. Beste bosua minutuan hemen txen egongo gara, geldi-geldikan. Hala, itxura ona. Bai. Listo. Kanpora. Hori da. Hago, zukaldea. Artu zezu olitua. Bai. Eta guazen barrula. Tarki ba, Fani, hemen tipula, listo. Kolore bizket hartu du. Bai. Martxan. Orduan. Bai. Horain botatzen dugu. Hori, otarrainak. Otarrainak. Zurituta, dituzu. Ez dana, bueno, bai. Nahet ezan azala eta buruak kenduta, bai. Zurituta. Eta horain zati txikitan da barrura, ez da? Hori da. Bueno, barrura. Hori da. Earkin. Bero hartzeko pixka bat. Hori da. Eta botatzen dugu koinak. Koinaka. Hori da. Zonei zua, eta? Bai. Zondi, bai. Ui! Opa! Listo. Pixka. Bai. Botatzen dugu. Tinta beltza. Hori da. Nahazten dugu dana. Hori da. Txipiren tinta, oizan. Hori da. Hori, askotan ezaten denean txibilak egiten ditugu garbitu tala, eta beti tinta reservatu ba behira, jo? Tintak ematen du beste aukera, ba gero salsa egiteko eta kasu honetan gaur lehatzakin erabiliko dugu. Bai. Earke. Eta, azkenean? Bustiko dugu? Fumeta. Hori, arrai urarekin. Utsi behar dugu, irekitzen? Irakitzen utzi, dana bat egiten, eta hau ere, horrexen, ondo dugu. Bai. Honela lortzen ditugu bi saltzak. Bai, saltza beltza eta purea. Hori da. Ba, lasai hemen txezu gainen utzi, eta gero badakizu beti bezala birrindu, iragazi, bai, eta bi saltzak pres. Baina hemen nola egiten den ikusita. Bagatoz. Hemen txen ditugu, bai, saltza beltza. Eta azanari puria prest. Badakizu ezer egin dugun. Ba, birrindu eta gero iragazi. Hori da. Ezta? Hori da. Daia da gauden platatzeko. Hori da. Txan, mazai. Hori da. Azpikaldean, saltza. Belbeltza, eh? Bai. Hori da. Eta ere zego xua, lehatzakien gode xen. Eta espatula. Espatula bat. Honekin pasazuzu? Honekin daki. Bai, gato. Bai. Hortxen. Hori, azken finen saltza beltzak ematen dugu jokua beste arraiakin erabiltzeko, ez da? Hori da. Hori da. Hor bisitasun bizkat. Eta purea. Eta dekoratzeko. Saltza beltza. Toke modornua. Hori da. Ba, holandako agoia... Bigarrengo platera. Zeitxura ona. Hau, izango da gaurko bigarrengo platera. Gure xefaren azken ukituak.
tipula, juliana eran ebaki eta oliotan zuestitu. Azenarioak zati txikitan egin, gurina eta ura gehitu. Legatz zati eder bat plantxan egin. Tipulari, otarranskak gehitu, koinakarekin garrestatu, tinta beltza gehitu eta arrain zaldarekin busti. Guztia platereratu. Gatz beltzarekin apaindu. Listo, dastatzeko prest. Ikustuko zo bolita platera, eh? Bai. Bai, bai, bai. Zaltza beltza, txurilla, bai. Kolore desberdina. Hori da, bai. Eta ego askotan, hori ba, esan deguna leno, tinta beltzak ze joku ematen digun, ez da? Txibila tintan egin, da zaltza sobratzen baren bada, urrengo honean lehatz fiskat egin. Pantxene, zaltza inda dakau, igual bizpiratik handa. Eta kolorie bini ben, fantastikoa, eta hau barura. Bai. Jorienen lehen da bizi, tinta beltza, nazten dala lehatzakin. Eta nik gutxitan jango nuen, baina asko gustatu zat. Gaurko egunai, amaiera eman behar diogu. Fani, gaur ere moldatu geha, lehen da biziko eguna. Bihar asko zela zai joango geha, ez da? Bai, espero dut, behintzat. Espero dut, bihar etorri sin falta, eh? Bale, ba. Ez beldurtu, eh? Ez, torriko naiz fijo. Berak esan duen bezala, bihar fijo, hemen egongo gerala, ordu berdinean, Txorienen, bihar arte. Agur. Ondo izan.